Lurreko biztanleak inoizko etxairik ikaragarrianaren aurrean zeuden. Bazirudien etzela ezer bizirik eratuko. Azken saioa egin zuten. Eta Gokuk genkibola lazgarria sortu zuen. Lurreko biztanle berpiztu guztien energia bilduz. Genkibola beldurgarriari gua altsuak ere ezin izan zion eutsi. Goten, gaur eskolatik goizago irten zara, ala. Benetan? Erabili nahi duzu traktorea, nik bazkaldu bitartean? Nire hitza eman nion Trunksi, horixe da dena. Baita, Zer diozu baina? Zu zara zu martxosoa, alkantura lotzen ere ez dakizuta. Zer egin diozu? Nire pulmari, nola usartu zara! Bai, zaporeak nire gogolokartua bizkortuko zuela uste nuen, baina leherketa ederronek egin du lan hori. Argi ikusi dut. Gerraririk handiena esnatzeko zain. Ez dakitza. Super saia jainkoa. Bai, ala dirudi. Baina ez estutu burua gehiegi. Goazen, jaten emango dizut. Aserreak gozea pizten dizulako jauna. Baina zizkamizka nahikoa jan baduzu, budin izeneko postre berezi bat dauka. Testura liluragarria dauka, zetaren antzekoa da. Bai, jauna. zurekin. Honekin azterketa asko zerrazagoa izango da. Eskerrik asko Bidel, baina ez dakit merezidudan. Eta zuk opari zoragarriak egiten dizkidazu behin da berriro. Gaizki sentitzen naiz, nik ez dizut ezer erosi. Aurkitu dugu, haze sortea. Aspaldian ibili zara liburu horren bila, ezta? Zergatik diozu, gauta egun ikasten ari zara. Ez duzu lotxatu behar, erraz konpon daiteke. Zure oparirik onena gogor ikasten jarraitzea da. Horrela senar jakintxua izango du. Ez aita, gaur igandea da. Nire anaia eta Bidel ezkondu egin dira eta ez diete zer erosi. Nire koñataren gustuko opari bat aurkitu nahi dut. Zure amari gustatzen bazaio, Bideli ere gustatuko zaio. Gustatuko zaion zerbait. Neska da, gauza bat bakarrik izan daiteke. Bitxiak ez badira beste zerbait pentsatu beharko dugu. Ze moduz odi tualet bat. Komuneko ura esan nahi du. Neskek aurpegian ematen dute gauean. Amak hori egiten du. Trunks, moldatuko zara zeu bakarrik? Familia bidaiak aipatzen ditudan bakoitzean purrustadaka hasten zara. Beraz, zergatik onartu duzu oraingoan? Lasai txantxa da, zerbait aldatu da ordea. Ez dakit nola saldu, baina buren aurka borrokatu zinenetik. Deklarazioa prestatu dut entzun adi. Arronako mundura bakealdi iraunkorrau ekarri izanagatik. Apalik diot, ez dugula alienen inbasiorik izan nik salbatu zintuztedanetik. Izar guztietan dute nire ekintza heroikoen berri. Ez buk buden guztiak jan! Ne! Bu indartsuena. Buk jan buk nahi duena. Buk inori eman ez. Ez dakit zer esan, Goku. Diru honekin goten nahi dugun eskolara bidaliko dugu. Klase partikularrak izango ditu behar duen guztia. Hau ametsa alda. Daukazuen lotxa, hemen ume txikiak daude. Ez zarete inoiz aldatuko? Garaiz ibiliko ginen hile horrazten 3 ordu igaro ez bazenitu. Azkenean logeratu naiz autoan zure zain. Munduko emakumerik aberatsena da. Oporuntzia edo ilargi ere alokazezak. Bai, berandu helduko gara. Bueno, aurrera, ben plana! Trafikonekin berandu helduko gara. Bulmako porrontzia alokatu du urtebetetxe festarako. Nola naiz dotore jarrik aizu. Ez gara hemen lusatzeagatik bingo saiora berandu helduko, ezta? Mesedez, esan ez garela bingora berandu helduko. Ekin eta umeekin konparatuta eskola zerrekoa naiz. Baina aitortu behar dizut, eta hau ez dut ozen esan nahi, arte martzialetan handiena naizela. Ulertzen dut zure urduritasuna. Baina lasai lagun, gaur ez da borrokarik egongo. Bizkor, ulon, sartu txampon gehiago. Begira horri. Sekulako altxorra aurkitu dut. Sudor badarikatua. Lasai txitxoriak ikusten ari nintzen. Neure txanda da, txerria zaldaiz neu. Nire dioztazu? Baina ez du txerria esan, ez da?
Ez lagunok, ez utzi bakarrik berarekin! Ez genioke ezer egingo. Agertzea erabaki du azkeni. Jai daukagu. Shenron argia izan da, bihotzgarbiko 5 saia. Erdilurtarrak kontuan izan da ere 4 baino etzarete. Txerriburua, nork egiten du 3 aldiz aukera berdina? 3. Eroa, zergatik egin duzu berriro 2 aldiz huts egiten duena? Ai, gose naiz. Mapak altxorra dagoela badio altxorra dago. Ezinezkoa da okerregotea, 50 merzeni ordaindu nuen. Zeure errua da, ez kexatu jauna. Noiz onartuko duzu ez dagoela altxorrik lurperatuta uartezik inonetan. Etzen nuke mapa merke honetaz fidatu behar. Belarra besterik ez dut jan 3 egunotan, hori oso gogorra da, txakur kasurik larrienean injobia zulatuta daukat. Nederra, egunaldi bikainak idatzeko. Monstrurik gabe bizitza erraza da. Furra, hau bizi modo samurra. Ohartarazi zaitugu behin da berriro. Ez, zaurituta zaude. Deitu egin didazu? Gutxiago niretzat. Ez, ezkendu janik! Ez egin hori mesedez! Hasi jaten... Badakit, super saia jainkoa! Prime... Ez dio modu horretan jokatzeko eskubiderik ematen, virusek kapeta hutsez jokatzen du. Gauza da pote batean sartuta, eta gure lana inork pote hori ez, gure unibertsoak ez du behar gerrario dolberoren batek, jaun virusi borrokarako erronka jotzea. Tako inolako arriskurik. Virusen energia jainkook bakarrik soma dezakegu. Gainera, Goku orain lurrean dako eta virus unibertsoaren beste muturrean. Ez daukate elkar aurkitzeko aukerarik, zaude lasai. 7 dragoi bolak batu dituzue, beraz egin zuen eskaria. Hore handia da, jaun virus. Atsegina da zuenen aurkitzea. Baratuko irkibera begiratzeagatik. Badakit naizela zu baino behar, besterik gabe gorago nagoelako da. Ezke... Hauxe da. Horengoan ziur nago. Badoz, bete agindua. Ta zergatik ez didazu ezer esan. Heldu gara, jaun txampa. Neuk egin behar dut? Bengoagatik zeu arduratuko zinela uste nuen. Koetzen idala jaramonik egingo.